Kaixo, Inigo naiz, Erneko begiralea, eta gaur etxean egiteko moduko ariketa batzuk prestatu dizkizuet, gauza pare batzukin etxean egin ahal izateko. Bai? Gaurko saioa gap izango da, hau da, gluteo landuko dugu, gero abdominalak eta gero hankak, bai? Bakoitzeko 3 ariketa, ariketa bakoitzean 30 segunduko ariketa eta 30 segunduko atsedenarekin egingo ditugu, eta horrela 2 buelta ariketa bakoitzari, bai? Lehenengo egingo ditugu gluteoko 3 ariketa, 2 aldiz, 2 buelta, minutuko bateko atsedena, gero sartuko gea abdominalekin, 2 buelta 3 ariketei, eta bukatzeko hankak lantzeko 3 ariketa ezberdin. Bale? Hasiko gea gluteokin, 3 ariketa ezberdin izango dira, bale? Bat, etzanda ahoz bera, hankak goruntz eramaten. Bigarrena, ahoz gora, kasu honetan, zubia, bai? Aldaka goruntz eramaten, errexa, eta bukatzeko etxeko aulki batekin, beste estentsio bat ingo ditugu hankekin, bale? Errexa hori gaur behar izango duen materiala, horiek izango dira etxeko aulki bat eta koltxoneta bat. Ez bali magazu koltxonetarik, etxeko alfombra batekin edo edredoiakin, horako zer, mina sartzeko, balio dugu, bale? Orduan, hasi egingo gea, bale? Gogoratu, orain, ahoz bera, hasiko gara, 30 segunduko ariketa, 30 segunduko atsedenarekin, bale? Venga, prest, venga. Saiatu ariketa honetan, aldaka lurretik ez despegatzen, bale? Honekin nahikoa izango dugu glutea ondo landu ahal izateko, bale? Hortaz aparte, lumarrak ere lantzen ditugu, orduan kompleto izango da. Bale, oso ondo. Lehenengoa bukatu dugu ja. Orain, bigarrena, ahoz gora, zubia, bai? Bi oinak lurrean ondo jarrita, ahoz gora jarrita, eskuak gorputzeko alboetan, eta aldaka goruntz eramaten. Hoixe bakarrik, errexa. Gogorra egin nahi badezu, jarri dezazu pixu bat hemen, motxila bat liburuekin edo boteiekin, eta horrekin, bale? Hastea goaz. Venga. Gogoratu zure gluteoa, zure ikurdia ondo aktibatzen, Hortan egia da. Bale, oso ondo. Bigarrena, orain. Hirugarrena, aulki bateko espaldoan helduta, hankak atzera luzatzen, bai? Estentsio bat. Errexa, etxean egiteko modukoak, edo zer gauzakin, bai? Venga, 10 segundu, hastea guaz, bale? Bizkarra zuzen. Venga, prest. Venga. Hanka aldatzen. Ondo aktibatu ikurdia, bakizu. Sentitu lantzen egiala. Bale, oso ondo, lehenengo buelta bukatu dugu. Bigarrengo buelta bat egingo dugu, ariketa berdinak, eta gero abdominalekin sartuko gea, bale? Gogoratu talde batetik bestera, minutu bateko atsedena izango dugula, bale? Orduan, orain, bigarren buelta hasteko, berriro, ahoz bera, ariketa berdinak. Venga, 5 segundu. Prest. Ahí. Gogoratu aldaka lurretik ez dela despegatu behar,
ondo itxoitik egon behar dula, glutea ondoa aktibatu ahal izateko, eta minik izartzeko. Oso ondo. Primera, oain berriro, hauz gora, zubia egiteko, bai? Gogoratu, bi oinak ondo pegatuta lurrian, horreka ondo mantentzeko, eta indarra ondo egin ahal izateko. Indarrak gordetzen egin behar da, bale? Aktibatu ondo zure ipurmaseia, lumbarrak ere lantzen dira hontan, eta abdominalak bai, horren pixka kompleto izango da ariketa, bale? Venga, prest? Ahí va. Gogoratu ere bai, arnasketa ondo eramateaz. Arnasa, esfortzu egiteko garaian, bota behar da, bai? Ez dugu hartu behar nahi dugun bezala. Orduan, ondo ariketak ondo egin ahal izateko, esfortzu egiteko garaian, arnasa bota behar da. Oso da. Osoan ja. Gluteoak bukatzeko, berriro aurkera etorriko behar, bizkarra zuzen, eta hankak atzea luzatu. Hankak aldatzen, gogoratu, lehenengo bat, gero bestea. Eta ja, talde honekin bukatzen dugu. Gero minutu bateko atxeena, eta abdominalekin sartuko gara, bale? Venga, 5 segundo, eta bagoaz. Venga, prest, ale! Hiru, bi, bat, bale, oso ondo, orain minutu bateko atxeena, eta abdominalekin hasiko gea, bale? Abdominalak egiteko, 3 plantxa ezberdin prestatu dizkizuet, bale? Lehenengo plantxa normala, betikoa, bai? Besaurretan apoiatuta, eta horrekin nahikoa, 30 segundu. Bigarrena, plantxa ere bai, baina kasu honetan eskutan jarrita, eta kontrako eskua sorbaldera ekartzen. Eta hirugarrena eta bukatzeko, hankak goruntz eramaten, bale? Gogoratu kontutan auki, azeneko bihariketa hauetan, gure aldaka eta bai sorbaldak, paralelo mantendu behar diala lurrarekiko, bale? Saiatu desoreka hori mantentzen, bale? Orduan, 30 segundu, 20 segundu ja, eta hasiko gea, bale? Gogoratu lehenengo, plantxa normala, betikoa. Pisu guztia, besaurretan etorri behar du, ez kontutan bakarrik, bale? Hori kontutan auki. 5 segundu eta bagoaz. Mira, prest, ahí va. Lumbarretan mina sentitzen baldin badeu, igual izango da ez gaudelako ondo egiten ari, bale? Kontutan euki, plantxa ondo egin ahal izateko, gure ipurdia aktibatu behar deula, eta abdominalak ere bai. Orduan ez dugu gure pisu guztia lumbarretan jarri behar, bale? Segunduko atxeena, eta ja bigarren ariketarekin hasiko gea. Gogoratu honetan bai, 2 buelta emango dizkiogula talde honi ere bai, bale? Abdominalei. Orduan, 15 segundu, gogoratu honetan, eskutan apoiaturik, kontrako eskua sorbaldera ekartzen. Gogoratu desoreka puntu hori, Venga, 5 segundu eta dagoaz. Hortarako, desorekarekin laguntzeko, hankak pixka gehiago zabaldu. Ahi, mugimendu polikiak izan behar dira, azkarregi egin gabe, kontrolatuak, eta arnasketarekin berdina, esfortzua egiterako garaian, arnasa bota. Oso ondo. 20 segunduko atxeena. Orain ja, bukatzeko, lehenengo buelta hau, plantxa egingo dugu ere bai, baina hankak altxatzen, bai? Goruntzera baten. Gehiegi eraman gabe, bale? Aldakako altuera berdina mantendu, eta horrekin nahikoa izango dugu, bale? Venga,
10 segundo. Oraingoan ere desaurretan jarriko gea. Errexago egin ahal izateko, bale? Venga, 3, 2, 1, venga. Hankak goruntzera ematen, lehenengo bat, eta gero bestea. Eta berdina, aldaka paralelo mantentzen da, bale? Estable. Venga, 10 segundu ya. Oso, no? Lehenengo buelta bukatuta. Orain, bigarrengo buelta bat emango diogu 3 ariketei, berdin. Eta, ja bukatzeko, hankekin hasiko gara, bale? Hankekin ere bai, 3 ariketa, 2 buelta, eta gaurko lana eginda, bale? Perfecto. Zer mozazte, seguro ni baino beto. Seguro baietz. Orduan, 10 segundu eta goaz, lehenengo, plantxa normala, goatu, Venga, prest, 2 segundo. Ale! Gogoratu, ipurdiare aktibatu behar dela hontan, bestela, lumbarretan jarriko dugu gure pisu guztia, bale? Eta hori etzai guku meni, bestela nire hartu dezakegu. Ama segundo. Venga, 3. Vale, oso ondo. Bueno, honekin ja bukatu edo. Orain, bigarrena. Plantxa, eskutan jarrita, kontrako eskua, sorbaldera ekartzen, bale? Lehenoko, ariketa berdina. Gogoratu, oreka hori mantentzeko, hanka pixkari zabaldu, eta horrek asko lagunduko dugu orekako, bale? 10 segundu eta gogoaz. Venga, 5 segundu. 3, 2, 1, venga. Poliki. Eskuak sorbalan azpian, gogoratu, ez aurrerago, ez atzerago. Eta dana paralelo, dana estable, ez dugu balantzarik egin behar. Venga, ja bukatzen egin dela. Kontrolatu arnazketan. Vale. Hain ja abdominalekin bukatzeko. Plantxako azkeneko ariketa. Lehenoko berdina, hankak gora eramaten. Bai? Errexa. Goratu ariketa honetan, besaurretan jarriko gea, bale? Venga, 9 segundu. Venga, 5 segundu, eta goaz. Hala, hanka gora. Aldakatik pasagabe, bale? Honekin nahikoa. Ez dugu gehiago behar. Baina aldaka paralelo mantendu, lurrarekiko. Baina, bukatzen gidaia. 3. Bale, oso ondo. Bueno, bigarren taldearekin bukatu dugu. Orain ja bukatzeko. Hankak, bale? Beste 3 ariketa. Lehenengoa, betikoa, sentadillak. Errexa. Bigarrena, paretan kontra, isometriko bat landuko dugu. Eta bukatzeko, aulkirarekin berriro, aulkira igo, eta jaitsi, bale? Errexak. Orain gogatu, minutu bateko atxinera zala, 30 segundu, eta hasiko gara berriro. Ariketa hauek, etxean egiteko edozein momentuan, orain denbora gehi pasatu behar dugula etxean, edozein momentutan, 20 minututan, bukatuta lana, bale? Errexak, ikuste ez dute bezala, materiala ez dela behar edozein material espezifikorik, etxean dokagun edozer gauzakin indizakula, ariketa pilo bat, bale? Venga, 10 segundu eta babaz, lehenengoa, sentadillak, hankak aldakaren parian, paralelo, eta bizkarra zuzen, beti, bale? Prest, venga, 30 segundu, ondo luzatzen, 80 gradu arte jaisten, hoi bai, ondo landu. Venga, bultzatu ondo.
Gogoratu arnazketa, Venga, 5 segundu. Vale, lehenengoa, funda, orain. Pareten kontra, isometriko. Hankak belaunarekin, 80 gradu. Eta hoxe bakarrik, horta mantendu, bale? Arna sartzen, lasai. Eta hori bakarrik ez behar, bale? Bueno, 10 segundu, eta bagoaz. Mina bali magazu, pareta ez dakit, nolako pareta igualko tele, olako bat hau ez dela, pues, kotxaneta bat hartu, maindire bat, olokzea, eta horrekin nahikoa, bale? Venga, ba holaxe, 30 segundu, telebista ikusten, o irrati entzuten, nahi ez dutena, bale? Eskuak nahi ez duten tokian, hola, hankan gainean, nahi ez dutena, bale? Venga, ya, 5 segundu, pasaia, azkar pasatzea. Bizkarra onda apoiaturik, bizkarra osua. Venga, 3 segundu. Vale, primera. Eta ya, bukatzeko, aholkira, bale? Gogoratu, oina, oin guztia, aholkian, ondo sartu behar dezula, bale? Hola ez, mina hartu ezakulako, igual irristatu gaitezkelako, egozen gauza, bale? Igoko gara lehenengo hanka batekin, gero bestearekin, bale? Alternatzen, saio guztien dugun bezala, bale? Venga, prest? Ala! Lehenengo bat, gero bestea. Kontu zibil, egotzerakoan. Ondo luzatu. Bale, lehenengo buelta bukatu da. Bigarrengo buelta bat hiru ariketa barinak egiten, eta gaurko lana eginda, bale? Gogoratu lehenengo ariketa, sentadilla, normalak, arruntak, gogorra egin nahi bali badituzu, hartu motxila bat liburuekin, edo botella batzuk, pixoa kargatzeko, eta horrekin nahikoa izango dugu, bale? 10 segundu eta dagoaz berriro. Azkeneko buelta, eta listo. Prest. Hala. Gogoratu arnazketa, esfortzu egiterako garaian. Arnaz egota. Ondo luzatu. Vale, primeran. Honekin ja bukatu edo, orain. Berriro, paretan kontra beste bat, eta aurkiarekin beste bat. Eta gaurkoa bukatuta, bai? 30 egiten ari gara, Gogorrago nahi bali manezu, egin dezakezu edo ariketa gehiago, edo deskanso gutxiago. Hoi izu tramitatu nahi ezun bezala, gaur nahi ezuna, gaur adidez nirekin, 30 egiten ari gara. Baina, txene behazu, 45 amagoz, nahi ezuna, bale? Bueno, venga, gogoratu, 80 gautan, eta holaxe ematen du. Ondo aktibatu, oreka mantentzeko, bizkarra ondo apoiaturik, bizkarra beti zuzen, 10 segundu eta bukatzen da, Azkar. Vale, listo. Baina bukatzeko, aurkiarekin, azkeneko ariketa, eta gaurkoa egin da, bale? Ja, nabaritzen da, ariketa. Aprobetxatu 30 segundu hauek pixkat luzatzeko, pixkat askatzeko hankak. Baina, despestatu gabe ja 10 segundu eta bagazela, Gogoratu lehenengo hanka bat, eta gero bestia. Bale, 5 segundu. Venga. Ba, hanka guztia, apoiatu, gogoratu. Eta lehenengo bat, gero bestia. Ondo luzatu. Bultza.
3, 2, 1, listo, ba oso ondo. Hauxe izan da gaurko saioa, bale? Ikuste zuten bezala, gauza gutxirekin asko egin dezakegula, bale? Animo, venga!